Orduan, ba, bolak edo, eitzeko be, burtsek egin ziren, ba, soinu eta ebenak, da ondo bodi ospatzeko lau doinu itxiena, biherrezetez zion, edo lau doinu esan onentzat eguena, da horrek ziren txistue, irrintzie, arantzi, jemaue, zateakuen. Tonalidadiek, txistue fit, irrintzie, fit, Eta hori zer, arreoa eroaten zanerako? Arreoa eroaten zanerako, bai. Eta zelan iten zan arreoa eroate hori? Beixek edo ipini eta burdexe azien, da arreoa eguen lekutik beste etxera joienien, eroaten zan burdiganien, arek eskontzara joien, gauzak eroaten ziren. Burdexan erruera behinitxuen ikan. Eta zelan? Ba, berak, auspoi irainte nik zertu, egin itxun, urterru berak egurre lan du bai, eta gero berak burtzean erru erik eukitxe itxu, burtu bela da gainerengo eukitzen da bena, gero haren burtu belan azpixen hainie eukitzen da bueltan, gero eukitxe itxu horren eta goitxe bera zuzen ardatza juten dan lekureko zerak zaintzeko lamak, eta gero haren onduen eukitxe izunaren beste lama txikisek esatea jakuen. Da are dana josteko behin enbiarzetzen untzak enbiarzetzen bertan kuadraue izetzen euren moldurie, baina gero buru atarata hako gortzeko. Denporaretako gauzak horretxeko edartu aldatu dugu zi. Ondarrure? Bai, amak nik zertu nolan denpora guztien ze, ba, Ondarro egutzen plazara maiat urtien. Bebezea saltzen? Egunero. Urtien egun bibagarrek plazara junbakuek. Hori gogorra da, eh? Bata zan, natu bitxete goxa, da bestie urte barri goxa. Ez ziren hortxe ezan egoten asokaike Ondarron. Bastantzean egunero? Egunero, ez nire erun biherzetzen familiak egitzen zituen, ez nire eruteko da. Ez nire azapartela beti zozer edo gambaraku edo hori edo ez dita. Motiko eskortan, gerroztien, haitxek han gure beheko lauetan da, antxua burue eta atun burue eta honek Ondarrone sobre gelitze zienak lurra botateko karri egitzen ziren. Da hartu hartzeko zan hori fenomenue. Garixe antzako ez. Zortun garixe galberietan ziren hundisek. Da horrek ba hor leku goixetan da zerien, ba ona gartzezi emean behien. Hori hundisek jartzen da geretzun egitezen. Zera, baina, guztin joan izan hartu hartzi izetzen da. Gero hartuan ondoren nabu eta paotxa eta dan eten bagu egote zan da. Ondarrotik blantiaz, ekarte eban da, zabalduan da, akorten az, edozema bider ekarte bala rapiek, txosapu, zateakuna. Eta ez zan jateku orduen. Eusik egin ignorantz, ez zato nik aberatzu dala. Oine iru bider gehiago, bale, zoi dugu, lebatza peino. Orduen lebatza jateku esan, baina txosapu ez, rape ez. Eta, baina olako zehun duzek, Eta, kanpun gelitzen mazan, antza botateban. Eta hori ez da zen, ahi bat txotxo, haitxek esatuzkun, honaz, lau hortzekoaz, ipini horre, zuzen horre, goldiek, ba, obota zazpi sentimetro ingurun sartzen, goldiek itxura berat, eta ba, haintxe arrastun, tapautek eltsua izen, ze bestela haren antzak, kago, dios. Haik, tapautek, gero, hartu erain, de, bostile betera atzera hartu batu, amarnak errota izai emon, da orontxe jan. Zuzenien harek rapie jan legezen edarto. Ezan jateko. Eta eskola denporatik zera akordaten zara? Euskaraz edo erderaz itzen zen duen eskolan? Euskaraz itzen maheron giltzatzen. Eta ze izeten zen hori ba? Giltze ba eukena kastio gira inuntzin. Da keuk bat hasti emote gontzen giltze euskaraz deskoite maheron itzen. Giltze botoskoen da maiztik launek. Da, kabinatzen gogunak, kastigo itxako,
Eta ze kastigo izaten zan ba? Ba, era zozer eskribidu. Ero, ikizi, no? Zozer. Zozer inberda. Egenan eskribidu izetzen. Bai. Maiztara pego horre gotzi jordun da. Hortun zen Belauniko hartara gupintxe behien da. Harta garo ganean, Belauniko? Ba. Aldiburu gupintxe honetan, Belauniko eta... Bai, eh? Gero okera izan baina baina. Bai, bai, ahi, kobeak ez. Maiztara, eh? Eta, Olga, eta errekreoatan, eta ze errekreoatan bere aukiko zen duen, ez da? Eta, txirringoli, no? Eta zer zan txirringolia? Txirringoli, balden, ipurdiko bihile, uste ise. Eta zelan olgaten zan horregaz, ba? Ba, alabra bat, eta zera, eta xartu urrin, eta zera zanin ergin, urtega. Aberian, no gehiago itzen eban edo zer? Ero, intxaurza zeio esan, intxaurrekin. Eta intxaurrekin zelan? Potsitu goi binein da, xaxa sartetan. Xaxa sartze banak, iriur zei laune botatak, sartze bena beste kapu neguzenak eurintzat. Orduan, intxurre guztik, irebazten eban antzako. Zei laune gauzen da, botan zazpi gau zei da intxar, bate sartzen barroa, zei darri behar gama sartu. Artoa, taloa eta hitzeko ez da? Ba, orduan zegoen beste, talentzen, hartu. Aztein lagako zu. Lagako zu, eta zelan itzen zan? Lagako zu. Nike, amabi urtunatuko ikizena da nintzen, bagarri beha, hau markerako txertan. Ia, ba, kontekste zu, a ber, zelan itzen zan? Lagako zu hori? Lagako zu, ba, lehenengo, lagari, otzen gorta, urnetan tapauta, lehenako, aurreko lagako, aztein egiteko, ma, zera, mazi, zati bet. Berdun zen da, hori ditan da. Gorda izan da. Aurreko lebadurea gordeten zen. Aurreko eguxe ditu, mamizatzea gordetzen zen. Bai. Atxaz, mazien, zapaldu ondo. Muti eskorak, hankia garri dut, ebeka, zara, ebeka. Muti eskorak. Hankekin orduan? Ba, aurrek eskukin itxen, egu, muti eskorak interri zegoen bat, hankia egin. Zapaldu? Da, gero modi egin. Zugan erazan duzu, hogeta zazpian jaiokoa zarala, ez da? Bai. Eta, gerra akordurik badeko zu? Gerra denporetako akordurik badeko zu? Baina gu ere, eta ingetxu erantzik erditzu ginen, txekizenak. Da, erun betxune, eta, oza, gerria zartu zaren joan, bakune behinera mendik. Da, nora joan zinien, ba? Bizten egin gu ere inora, baina gaunken hortxe, pariente batzuk horre milioinak behiren. Daraize, otxeguen beste geure pariente bat, gerran, daraitzen bitxatzen guia geure gurasuen etxa. Nire gurasuen etxe bazarrere guia. Lantxe guia hilebi bentzatuan guia lantxe. Hilebi? Nahi bentzatu hilebi zire, ez dakiz dut, zehur zut zango baina horrako bat. Eta gero guetan usinien ona etxera? Bai, bantxe, torren etxera metxe egon, horrezko. Zementxe bertan, holan zerik esan egon, ez da? Frenterik eta esan egon hemen... Hortxe bat, eta hortxe beste bat. Ugo erdixen, unia erdixen. Erdian. Erdixen. Un askotan tortezin egin juntetan da. Milizien ukortik jata da gure, enbotetan ba, orduan zetan talu etxi, talu. Talu, tortilete etxetan gure emaketan motzin, deposarren tortezin arek, emont zortzer da. Euriben boten zortze pagete, eta metxe jaten askotan tortezin. Ze orduan talu eta esnea izaten zan... Armoztarako? Hombre, orduan, guk eskaldun batzauko zei gehi izan, geuk, baina bat ematu batzauko bentu da, ipiz. Klaro, zezuak hemen soloa eta okiko zen duen beti, ez da? Guk egaina, gero berri pasau zan nien, hemen pasau zan nien, nire gurasuen txakute nien, amirrazin ontu, no, gugixe eta gukutukundi, aztien bizien gute nintzen niara, da hango muretiak etxe bat labako zuen, dan ditu kartena bat nik, gugixe, beti ematu zuen. Gondo ginen, goko zei kendun pasau gizan, bat ematu pasauko, goko ez kendun pasau. Eta razionamentua zer izaten zan ba? Hola, kotxuzko txiki betu, akotxantako. Hori etxeko dintzen nire gure zuen etxa, ara bazarrire, dan adektiak etxe eman labako zuen, eta handik egu izek, aztin bitxen kartena benik. Eta gari urunagaz deiten eban edo? Garizat, hartu betxe ban adeke. Eta gero josten zelan, zezan duzu josten eskolan bere itzen zen duela, ez da? Eskolan ordu berdi ere. Maistrea gaz itzen zen duela. Hori beti erakutzezko nire. Zorzer itzen, bainik egin festoiek egin horregantzik zintunik. Bordatan holan zorzer da
hori eskola erakutsizkoen. Arreoa eta bere norberak preparetan eban, ez da? Azko, baina ikutin zen, eur lagun bate eskoduzen dari laguntza, etxin dana, arreoa etxin, bon, dana ezagani goi, asko bebintzen, etxin laguntzeak, etxin bainoekak eta horre etxin txin. Eta arreonako zelau gauzak prestaten ziren orduan? Mantelak eta izerak. Etxerako generoa, ez da? Claro. Eta telak eta horre gauza guztiek eta nondik ekarten zen du esan? Bilbotik, ero? Bilbotik. Bilbotik, markein baina Bilbotik jendeari. Eta gari joteak az eta akordaten zara? Akordeko ez nabar, kamion zabaltzen bizikitzeko, eta erozkeetan gora jun. Bentzauzulak hau txedan goizien joarrisekin. Han barrun etxe barrun jo, goizien jatu bendun guk. Etxe barrun joten zuen? Etxe barrun guk, eta nint. Guk errakaz, da nint izan hori. Eta gero gondion gambari, zabaiz izatezan lastu kaltza gara. Eta horretarako lehenengo zikatu egin berri izaten zen, ez da? Karren, ba, ekarritxak zikiten bora honi zikitu da nint pintxe bezabalik, eta ekarritxak. Eta lehenengo ebagi, ebagi zelan solotik. Ba, eretiz ez. Eskuz? Eskuz, klaro, eskuz. Ba, gero horrekaz, motxutxuak bere itzen dire, ez da? Ba, itxe zinolak motxu. Zantzatzen da, ez da itxezko erdaz, gabiaz bentuzatzen da. Bai. Ezan gabiaz. Bai. Bentez, ba, horrek itxe zin. Dero metak itxe zin. Metak, eta gero hori soloan bertan, ez da? Ba. Gari soloetan. Gero, na, karri, aurra, karri bizu dan betik, urren badako zuen, urren badako zuen. Barrik egin da, egin gaztaini eraltzen, generalmente. Hendek izan duten, hor da zen, berak lagateko. Zaitzak eta horrek eta gaztaini asko di. Eta haitxe hori, haitxe hori izan zen baina, hor ze bizok. Hamengo gure, kela bertako gure bortze zitea. Eta bueno, orduan zelan egiten zen duen kupela. Zaitzak eta ja, holan, zeuek egiten zen duen esan bere, zaitzak? Bai, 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 bai. Dana... Beran formi eman da, eta beran kaidit, beran zerak, alderri bat estu, puntak estu, ebizti zen, tini egitxiko, dara zuzena izan zen, goize ez dutxu eta behar zabalu. Baina bestik, oize bitxe bat, da gero, hain behar zen, goize armetan jun, uste izan kontra, multa, arrota bat ez dut, eta azkenen uzartu bat egiten, ez dut uste izek. Uste izek ez dut eran, ba, ja, gelditxu izan, aldarri ze. Baina ustaie gero sartzeko eta zelan itzen zen duen, zele lengo bat, goikoa sartzen zen duen lengo. Bai, bai, da gero kontraku, ez dik eta, aldarri batakuk, bostu uste idu, bintxeako zen, da gero besta aldei daulau, enbirte zena. Eta ondarrure batez bere joten ziren, ba, antzua buruk eta horrek ekarteko, eta gero horrek solore botateko, ez da? Abono modun erabiltzen. Simurre, oinu ikari botateko, bueno, abono botaten dago, baina kompostu, baina... Orduan kari, simurre eta antzua horretzen zine. Eta hona zan hori, orduan lurrerako? Ba, eta gero filet izan egin, gatzabek egitean, ba, da hori du gaia. Ah, gatzabere hona da lurrerako? Bai. Da, gero akortena, zera itxoskaixuk. Itxoskaixuk, zeina da barzea nintxu dut, itxosun temporalia egun nint, eta torte zeina zera, eta hamen bat zesu. Bai, hanzekan egizeko nint. Itxoa buru, edo atu buru bai. Hanzekan egizeko nint. Claro, itxosuan ibili ezin eta hona etorten ziren. Karo, hamen itxoskaixuk ikusten dut zen nint, temporalia atorra. Konbidutzi, oin ez da itxin, baina orduan asko itxar, hamen egote ginen, gu hori lagun bihul. Ogoi lagun. Bai, ontsi bat zeak, gomuz hor zitea. Baina, bai, ordu nek komideun eta zagarra guizitzen zin. Lakau ikun, jaixotzen zin, gorten, berroi diote ginen. Aitzitzak, zera? Amistadei, bai, jente asko hor zetan, bai, etorre kontilak, da. Ba, harake, bai, da, bai, da, biletxea eta tripotxea da, hor da nagoetzen zin. Arrasko kostiamenton, kehi, Eta gabonatan eta ez dakitago aurrekoan komentatzen duen, baina ogia mantelaren azpian imintearena eta hori? Ontxe hori zen da hori? Hori traizu. Eta hori zelan esaten dutxe zue? Ogi salutu be. Ogi salutu be. Eta zer izaten zen hori? Hori, ba, esate benez, txakurra gamorratu ez da izan bai. Motezakola. Eta urren urtin are hasin zen berakazopi. Berakazopi. Eta beste bat, lehenengo bat esan hau xe, mantelpin gorde, eta onbe horrean madurik, urren urtako. Eta berakazopea itzen zen duen. Berakazopi izan. Kasuluar, lorezko kasuluar.
Eta hori jenteak bere janite ban, zeuak bere janitzen zegoen? No, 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 no. Lehenengo janarxe. Lehenengo janarxe, bega sopi. Bai, txakurrari bere moten jakon? Edo txakurreri ez? Bueno, guk uste, txakurreri... Zorranti. Txakurreri zo zorrote mazan. Amorratu uste izan da, esatzen zan. Txakurrak amorratu esteko izaten zan. Bai. Bazarrezta, bai. Gugu amen txakurrek eskenten da. Kafeko bikisek esatu esku guri. Kafeko bikisek, eta zeitzi kafeko? Bizkiak, kafe eta abran euk egin duen. Abai. Eta esatu esku guen bat kafekuek. Naitzi etxie batzartok izen auki, kafekuek esatu esku guen. Horaz esatu esku guen. Eta zein taberna zan hori ba? Ba, etxien gaukena ba kafekuek guk egin taberna eta... Hemen, herrian bertan? Ba, bertan, bai, bai, bizigarin lekuen. Beko etxien eta periodikoak, autobusan... paketiek edartzen duzen, eta gero, geunken, telefono bakarra. Ah, herriko telefonoa? Bakarra, inoko zekoen beste telefonoek. Eta gero, haitxek itxeban, aguzil moduen, eta italiar baten lan nahen, itxeban, udaletxeko enkarguek hartu, entregau, errazibueko horrau, eta horrela. Osa, gure itxe izan pizkat zentru-zentruen, ba, no se... Eta telefonoarena zelan izeten zan? Zelan funtzionaten eban horreke? Bataran bateke deiren bateukanean, zuek joaten zinien berari abisua emoten, edo... Ba, jenti etortezan, eina deitzu bi banak etortezien, eta... etxain, guk deitzu egin duen, ametik zentralilatik ondarro gure. Eta ondarro gipintzosko zen, ba, Bilboaz, edo Donostiaz, edo Durengoaz, edo Herriaz. Etxainen berriz edo zan, bos minutu, amar minutu, ordu erdi igual, ondarron arabera. Eta jentie, ba, abizu ekotezen igual, honek albuneko eta liarra zenken igual ogotamar horre dugu zen, eta inoz etortezen, bueno, ba, abizu de konferentzia zaten zen, eta noz etorri behar dugu, azfaldeko loretan, eta etortezen etxetzen, Barcelonati deizu zelako, ba, taliareko pedidu bat ero, eta hori. Eta bestena, etxe guztieta barraka duk entregetan ibiltze ginen, etxek etxe. Hasiera batean, eskolan beste humien modun, berrotxun hasi ginen, gero markinera konditzen, esperantzak auken taliar, Esperanza y compañía. Hauken fabrikan, hauen ba, eskolia, gero eskola laborala, eta ja, mazazpiurtaz, ba, Gasteizera bi aldu nituen, beste lagun bataz, da beste nira nahizea bikize Mondragora. Urte bete bitxori zen, da gero etxien gatu nituen. Izeko bat, ba, haren gizona zen Naparra, zen Daniel, izatu zen Daniel Iduate, eta lan hain deuen lehena Gazte Denporan, hauen lan hain deuen, ba, imprenta baten, Pamplonan uste dut. Eta gero, ba, pentsegoan aurretik egutxe euken gerroztien imprenta bat eta imprentia montetie. Eta pentsegoan ondarren nahi pintxie, baina gero etxien estrukturiek gaitxiek eurra gaitxiek izotzen laga, eta etorzen onda berretxure. Eta hemen, ni bitxorizotik etorretxe, ja monta hori ban imprentie. Eta nik ideipen euken imprentia zelako zanik, ez burure sekulde torre bako gauza bazen dori. Ba, hemen monta banean, gero nik gatu nintzen bere laguntzen. Darrotik, hazin nintzen imprentako lanak egiten. Lehenengo beragaz batera, ordu? Bai, beragaz, bai, bai, bai. Hori, mila beratzen dira hori egiten, hazin nintzen. Ikisteko eta zela beharrak egiten zenduzen edo, bueno, zetan hazi zinen zu? Ba, bueno, ba, pizkate berei begitxute, berak egiten zitsun gauzak egiten hazin nintzen, ba, komposo zinu egiten, eta gero, makinan, ba, botaten imprimitzen eta horrelan geldik-geldik, bere ikusitxe, ajudanten moduen horretik. Eta bera zion nintzen, ba, zazpi urtien, gero bera mili beratzen dira eta zazpizien, ba, kunzen ondarroa beste batzukin beste imprenta bat montauan, eta ni hemen gatu nintzen berretxun, dugu zen beste lokal baten, errebera hogeita lauen, eta haintxe segirena, ba, jubilo berte. Eta zeratako materialak egiten zen duzen eurentzako? Ba, faturak, sobriek, tarjetak, gero bateko reifak, besteko udaletxerako impresuek, eta ez komplikazioa, kolore bat bi iru geixen aukizenak. Eta zauek itzen zen duen hemen behar guztie, ze horrek impresoak eta horrek kartelak eta bere diseina berein behar da, ez da, apur bet, ba, dibujoren bat sartu, eta zauek egiten zen duen dara. Baina, klitxe batzuk aukizan, nara txikipini, kaixetako ebasan bezkuko peletako figura bat ipini, probako ebasan azto bat, ero ganau batzuk ipini, eta, bai, holako programa batzuk, eta gero taliarretako batzuk bauren anagramia baduke, baxa anagramia zen bier. Zu, umetan eta eskolara eta nora ibili zinen? Berritxun, errexen eskola, gultu ginen.
Bueno, itxine biherren bizari eskola bat, ez biherra itxin. Claro, etxean behar egonean, etxean lotu behar ez da? Nik obligazio nire gutzen da man, eskola dukutzen da nire itxatorri, eta gabina jarsi pini. Afaria. Afaria pini bestia. Zein izeten zan orduko afaria? Eh? Pat eta saltza berri. Bai. Da, gero gaini, mogile bai, ateen egon. Bai. De, arrasko letxi ero, zoze. Ze akordu deko zu eskola denporakoa? Zelan ikasten zen duen, euskaraz edo erderaz? Erderaz. Da, euskaraz etxe erde, euskaraz etxe bain du, errekreo bari kastiote. Bai, ez da? Ba, de, zema bihar, claro, euskak itxen erdere. Da, txixi hori dut, unago, da zelan zango zugu, mazte, zelan da txixi gurtzen boi lan zibine. Ezin, eskak itxen ezaten. Ja, ezaten erderaz eskatuten jakinez. Ba, jakinez. Da, euskaraz etxe bain du, zer bat, boto bat ibitxe egin duen, da eskenen gatzen zana, eskenengo errekreo zazuen, a errekreo barik ezti dute. Eta eskolan kasureko gero errekreo orduan eta zetan olgetan zen duen? Ba, sokan, soka, zein txintxirrika nena zaten zena. Zer zan txintxirrika? Arrisa zein egon nezera, errisak. Dero arrisa ze joten altzipazta zintxak. Bai. Ba. Eta? Zetan gehiago, tabak eta okitzen zen du esan bai, atun? Bai, okitzen zen zen. Tabla di hortzek, aponak, aponak edo. Aponak, hori ze, aponak, bai. Bona. Eta horrek zer, etxean inenkoak izaten ziren, benetako azurrek, azurrezkoak? Bai, txiko bai. Ez da argizete izan nien, haren azurrek, apartatu egin dute. Bai, eta zer egiten zen, egosi edo egiten ziren garbitzeko edo, zelan, ez? Kentzu zen zein, eurretan ero garbitzute, Ja, ondo gatzen zen, kapixe gatzen zen. Bai. Eta zelan horgaten zen, aponetara? Kaniki egotzen zerain, eta ja, kara turuzat zen, eta zulugu gitzuan aldarri bat egare, eta ero beste batean lepu, eta gero kantoketa itxe zen, kantoketa ipitxe zen, eta kantoketa beste da. Zitu zen. Bai, danak bardin emini hartez, da? Bai. Pelotan bitxe gindu, no? Bai. Sí, en pelota también. Pelota, vaya a ser, ¿es tu pelota o tu pelota? ¿Es tu pelota? Es tu pelota. ¿Frontoia ubitzen zen duen edo elizpean edo no? Es, frontoia en elizpin guai, etxe, no? ¿Zela ni zen duen elengo como niñoa? ¿Zela o erropea eroan zen duen? Ni quiero no entraje azul maino. Ama bitxik, nahizten erregalau azul bixesta. Y gura mak, ze zango dabe bazar esen, pobrik eta erropa azul bixez, pentsau ez, pentsau. Nire hernea zinuie, traje marinu, gero noan gero azun marinu. Amak ez barai, itxetan behar, duko ondixi zelan gurako, pentsau ez. De batek egin bazarri, ze batek egin bazarri aberatza zanat, de harpa zuiz hori organ dizku, gugu hartzi behit eta nahi. Claro, danak enbiditen ez da? Enbiditen, bai. Nire etxea zizan gerroztien bere konture bakarrik lehenengo, ba, beti danez, ba, ez dakit, orduan ze motatako piezak ingo zitzun, baina bizagrak, baina ez dakit, ze mat, gauza hondik esan izango, ze ezauen ez materizelik, ez bierrin jarraitzeko medizon aldarrei zeuen, ez? Da, detaile bat zertu ezkeroekuen, ba, materizela jiretako, ba, junbierra ikutxe ben, trintxereta, balen kaskiloek batza, gero, ane latozko zinez, ba, fundidute pisak eitxeko, ez? Hortik atabidea, zelako arrestasunek eguzan orduen biherri jarraitzeko, ez? Zelako egoerea, ez da? Bai. Ez eben, gauza hondik ingo, baina orduen buruz da, ilusinioez, da, preminez, ba, atzenin baurra jarraitzu ben, zera. Gozien lehenengo, ba, biherren azta orduko, Bilboko portutik ikarte zan, iketza, kok esate zana, da harrek etorta ziren, ba, zati hondi sekin, ez? Da laban sartzeko itxe zana, dana zati txiki sekin. Hori zeuek txikartu behar izaten zen? Bai. Ba, zela, nintzen zen hori? Mailuka txiki bat az, mailuka oso astune, da mazizu zanaz, harrek hartu, pieza, dana piezak bana-banan, izete ziren, ba, zati txiki-txiki sekin egin de, zelaban, lapiku gote zen erdi zen,
zera Mateixela junditzeko, da labian ingurutik, bueno, buelta guztizetik eta lapiku hauen bitxartin zier sartu biherretzen sartu bizen hori iketzoi. Behin labiek inderrartze banien, ez? Da, orduen, han zier pasetako, ba, usiegaitxik izin biherretzen zera hori zatixo txikize. Bueno, lehen lengo labi isotu. Ba, papela eta egurre eta ipini, txekero bota iketza, arekin derrartze banien, da lapiku barron sartu, ba, txikitzen hasi, funditzen hartin, txikitzu, te, ba, egun erdiku ero preparau, da gero hasi moldietan, da gauzak eitzen, ez? Lagun batero, moldietan egun, da beste bat horrek prepaetan. Eta hasikerako tailerra edo, bueno, zuk esetu zen duen tailerra, ja zelangoa izan zen, ze behar zen fundizino beharretarako? Bueno, fundizino beharrien nik esautu noan, nik gaztin nitzen, da, nik esautu noan lehenengo ba, fundizinoien labak iketzaz. Eta nahi txezen eskuz, zauen erraztasun nik esetako, ba fundizio asuntuen lurraz itxezan moldik eta itxezin lurraz da lehenengo eta bat ba dana itxezan eskuz, osea paliaz, atxurraz, da maiukiaz, da prensetako gauzak onako maseta eskuaz mobitzeko masetiaz, da onako zerakin ez. Baina oso neko zuesan da produzioie laburrean. Laburre. Eta jarrin zautu naban, ba, argixe jute zenako unako generadora eta diesela, argixe jute zenako. Transmisioie zerena, makinena dana poleakin, neguelakin. Praktikamente, ba, dana itxezan eskuz. Eskuz itxezan. Produzioen lehen zautan badu no, oso laburre. Bueno, lehenengo ba, esan bidana da, ni bitze bosgarren generazioen, ozai, danok izen gaze errementarisek, ni neskursi eta ja errementarisek, baina gure etxe bai. Bertxure etorri zen nire etxan, etxitxa, ozai, nire bisabuelu, etorri zen beste bati, bertxor bati, ba, errementari erakusteko, maixo modun etorri zen, eta gero ba, bertan gatu zen. Erosi ben, gu esetxeka Antoman izena eta gu berretxun Antonen egu gaz. Osa, gu berretetan mozu errementarizan egu, ero Antonen egu gaz. Biarra asko indau eta bueno, errementarizatik ero berake ba, buru asko kantzatau eta gauza asko industrisa, unzan ez da, baina lehenengo urte askotan, ba, errementari bizizan. Da, gero hortik aparte perretan bo bai, perretok isi behuki ban. Osa, ordune importanti izan, ordune amene biarra etxe zen, armentazik etxe ban, basareko tresnak eta ganaban bitxartez, hemen izan industrisek, barretxun izan industrisek, betzezu, industrisek handu izan da beran izango zela eta berake bakarek etxe ban biarra. Errementean egin modune hasi zen, gure jaixotetxi bastante handu izan, eta baina haukene alkilaute, justo ba, bizagarrak etxen da hasi zine Malas Etxebarria eta horrek alkilaute duken da, horrego kuarto txikitsu bat, esateko kuarto lokal txikitsu bat hasi zen, eta karo, hane lokalein zute izan bizte zen duenin, ba, beru aurretik, eta beran ba esforzo fisiko dago zurein ba honek goxego 7 eta aste pasan biharrin ba martan aldatu bihar zete ban se atzin lepune ba ja gatza eugen osea bihar asturek oso asturek indekutiz ordun epokako da sortu gure etxe. Hortik aurrera problema asko gutxituen se san gerrost izan materialik ezin izetemen lortu, karo, dana izan zen estraperlu, eta bar, ez da, nik entzun dut eta itxei, ba, june durengora, ba, tuguzin, nunun jun, da, batea zegoen, ba, txatarri manekete bala, areke burdina daukezela, kaja baten hartu burdinak aldo zitsunek, eta gero, ez da, hau tuguzai, ero, ondarrure, orduan, ba, arrain, azetorte zine, kamioiek eta zaune zin, ageatu, eta berake kajanek hartzeko burdinakin, ba, sozer, materiala sozer.